Azpiazu naz, Arrasatearra eta Arrasate eskubaleko entrenatzailea. Mutilen arduri dakotzu, mutilena eta hemen entrenatzen dagoen beste talde honena. Bai, nik eruten dut hemen senior mutilen taldia eruten dut, eta bai, kadete mutilak aurten dana mutilak eruten dituz. Eta eroso sentitzen zara? Bai, oitxutan hau, bai, senior mutilekin urte asko daroiet, eta oin berritasun bezala edo kadete mutilak. Adin desberdina da, baina eroso. Nesak entrenatu dituzu, pentsatzen dut lan egiteko moduak eta jokatzeko moduak eta danak desberdinak diala. Asko aldatzen da? Bai, asko aldatzen da. Adina berdina da edo, baina nesketan gauza batzuk eskatzen dutzu eta mutiletan beste batzuk. Askotan esaten da bai mutilak askoz be sinpliagoak diela eta hori egisa da. Eskubaloia askoz be sinpliagoa da eta eurak eruetia bai sinpliagoa da, horrek ez da gure esan hobiagoa danik, neskak bere gauzak emuten dutzue eta gustora egon izan zen eta bai oso gustora egon neskekin. Herrera bizena ezinbestea lotzen dugu Arrasate eskubaloekin, baina hori ja ezin ja hori betirako geratzen da, hori hola da. Aitaren, errua zut ezango, baina aitaren izenian behintzat. Baina hane, hasi zen, futbolian. Bai, aspaldi hasi nintzen futbolian. Azkenian hemen etzauen nire adinean naukola eta ezauen eskubaloi talderik eta etxian be kirola asko gustau izan jaku, bai futbola, bai eskubaloia edozein kirol eta laguna bai futbolian nituen eta ni bai futbolian hasi nintzen, hori bai egisa aukeri aukin nabenean eskubaloira pasau nintzela. Eta lehenengo urtiak inzituen Aloñamendin? Bai, hemen nauen 6 hilabete edo, baina ez zauen nire adineko talderik eta hemen onduan Oñati Aloñamendi beti egon da prest eta ni arafa nintzen eta oso gustora. Bera, Usurbil, Errotaberri, lehenengo maila, bigarren maila, 30 urte bete arte eskubaloian ibili zitzen. Ze oroitzapen dakotzu? Daukoten, kirol munduan daukoten oroitzapenik onenak. Egisa asko sufridu dutela, baina atzera begiratzen dute, botatzen dut begiradia eta mundu ez da oso momentu onak. Jende asko ezagutu dut, maila desberdinetan jolasteko aukera izan dut, esperientzia oso politxak bizi izan ditut eta beti ataraten jate barre bat, atzera botatzen dutenian begiradia. Talde diferentiak, dinamika diferentiak, maila diferentiak, danetik apur bat ikasitia, kompleto gongo zara. Bai, ni behoin nazena entrenatzaile bezala bai da horre esperientzia horrei esker, talde desberdinak, funtzionetako modu desberdinak, entrenatzaile desberdinak, bakoitzak bere ideiekin, niretako oso aberatza izan da bai pertsona bezala eta bai nire entrenatzaile ideia sortzeko bai asko lagundu duzta horre. Elite mailan egon zinean urtietan, ze izan zen komplikatuenan, Dana. Askotan esaten da, elitia oso politxa da, baina oso sufridua da, bai, asko eskatzen dutzu, etxetik kanpo fanitzen lehenoko aldixa esan, bai, horria kompetitibitatea, emaitzak, horria soldata daukotzu horti bizitzen zare eta horrez da barkamenik, eta niri hori oso gorra injaten. Ez disfrute hutza, ondo pasate hutza, horria lana zan eta asko sufri noen. Disfruta bai, baina igual disfrutetia gehiago ez jaten. Eta kudeatzia etzan samurra izango, ez? Ez, niri oso zaila injaten. Oin egisa askoz baliabide gehiago daukiela oin azten diezen gaztiak eta, baina nire oso gazte hasi nintzen. 17 urtekin ja elite mailan nagoen, bera bezalako talde bat, Gipuzkoa mailan potentiena, Espainia mailan bai oso potentia zen, emaitzak lortu bizien bai edo bai, eta niri asko kostau jaten. Egisa ikasketa oso haundixatana nagoela hortik, baina gazte izen da asko kostau jaten hori danak kudeatia. Eta, lana ondo ingo zinuan, ze bera-beran egon zinean urtietan, selekzioekin parte hartzeko be aukera eukizeben, txapelketetan egoteko, ja beste maila bat, gora hau. Bai, horre ikusi nahi nire benetako maila, naiz eta gaztia izan, banakixen ni maila altuan naukola, asko bizi izan dutelako eskubaloia, eta ni banakixen nire maila naukola, baina
Espainiako selekzioan ibiltzia eta mundutik harata hona ibiltzia jarri zuztan apur bat lekuan bai, ez? Bai, ona zara, baina hemen kalidadia hau, maila altua dau, eta ikusi nahan bai lan hain hauela, eta hau etzala, hori, ez? Etzala txantxa bat edo, jolas utza bat, ez? Zan lana eta ni posi nahu emunduztan esperientziakin eta ze maila naukon ikusitza bai posi nahu. Erabaki zebenien 30 urtekin eskubaloia lagatzia, ez dakit, ja pitimat erreta zingo zen, edo zazen, ja adin badakot eta igual bada momentua beste gauza batzuk egiteko? Erreta ezin guen, ez? Nabien aspaldiko partez disfrutetan asko. Ze hor tartien egon zan geldialditxo bat, ez da? Hori da, nik bera bukatu nabenian, hor bai bukatu naben erreta apur bat gainezkain nauen eskubaloeakin eta apur bat separau nintzen eta berriro bueltau nintzen nian 22 urtekin esango nauen hor nabiela disfrutetan eta 30 urtera arte asko disfrutau nauen, ez? Baina bai izan gaztiak etorten ziren, beste eskubaloi mota bat, entrenatzai aldaketa euki gauen bai horre, nik iztiera baki nagoen nian, zatorren entrenatzaia beste ideia batzuk zaukon bai, eta nik beti eukidot buruan entrenetia guztau itxe jatela, ez? Eta badakit hemen klubian laguntza bi ezabiela, entrenatzaile falta beti euki izan dugu, eta uste dozala momentua, ez? 30 urte, lezino barik, disfrutauta, niri demostrauta, nire buruai demostrau biharrekoa, eta esan, momentua da, baloi alde batera itxi eta pizarri hartzeko ordua uste dut heldu jatela. Eta urtean horreitan motxilina sartutako irakasgaiak beste batzoi emuteko, ez? Bai, ni saiatzen naz, eta nire jokalari xeibea esaten dut, daukotzu sorte ona eta sorte txarra. Leku askotatik pasaunaz, ikaskuntza asko daukot, esperientzia asko bizi izan ditut, orduan gauza asko dakitz, gauza asko ulertzen dut, orduan bebai, eurei bebai horre ikaskuntza prozesu honetan nire gogortasun puntua edo ez dutu itxendotzi eta askotan, ez? Badakit asko dakitzetela eta badakit eurak bebai asko ataratzeko gai diezela eta orduan hor apur bat ez dutu itxendote. Galdetu biotzut nolako entrenatzailea zara, zorrotza ulertzen dut. Bai, hori nik asu minuta daukot, zorroztasuna nirekin dator, ez? Azkenian nire buruakin oso zorrotzanaz, asko eskatzen dutzat nire buruai eta berdina eskatzen dut jokalari xei, ez? Behintzat hemen dasenean, entrenetan dasenean edo jolasten dasenean dana eskatzen dut nire burua bai dana eskatzen dut zatelako. Eta jokalari moduan? Jokalari moduan. Zorrotza? Bai, nire buruakin, ondokoekin, oin askotan pentsatu izan dute horretan, ez? Ostran, igual pasan zara hemen, jartzen az pentsetan apur bat, eta bai eukitzen dut olako pentsamenduak, baina egisa bai ni jokalari bezala dana izten hauen kanpuan, nik banak izan momentu batzutan igual minutuak asegurautan itxula edo, eta ni entrenamentutara jaten nintzen minutuak irabaztera, bai, ez? Orduan, ni olakoan hazen puntutik berdina exigiruten dut. Batzutan asmatu itxen dut, beste batzutan ez, baina jokalari bezala bai zorrotza. Bai, norbera zorrotza baldin bada eskatzen xau ondokuari, ondoko lateralari edo estremuari zorrotza izan laria, ez? Bai, holan da, egisa askotan ulertu itxen hauela, ez? Ez da berdina jokalari bat, maila desberdinetatik pasau izatea edo leku desberdinetatik edo 18 urteko jokalari bat igo berri dauena senior mailara adibidez, ez? Nik hori ulertzen hauen eta saiatzen nintzen erakusten, baina exigentzia puntu hori galdu barik, hori nirekin doia. Bi aldiak probauta, eta on ja non sentitzen zara erosuen? Kantxan edo aulkixan? Kantxan, beti. Aulkixan be bai. Zalantza barik? Bai, aulkixan be bai eroso sentirutena, ez? Baina ni jokalari grin hori ez dut galdu eta beti sentirunaz oso eroso baloiakin eskutartean. Beti gustau izan jat, ez? Erresa itxen jaten, disfrutetia, erresa itxen jaten eroso egotia eta beti disfrutetan nagoen, naiz da ondo jolastu, txarto jolastu, esperientzia politxak edo esain politxak euki, beti disfrutetan nagoen, eta aulkixan txarto pasetan dut askotan. Disfrutau itxen dut,
baina txarto pasetan dut. Igual eskatzen dauen, jokuak eskatzen dauen hori nik ikusitzen dut, baina ezin dotin zelan ezigiru, zelan atara jokalari zei, eta nik uste dut sufrimendua bai altua bada, askoz be. Gauza gehiago daz, erabaki gehiago daz zure esku, baina aldi berian oso gutxi daz. Eta hori gestionetia ez da erresa. Nik sufriru itzen dut, baina disfruto be, baina sufriru be. Gaur egungo eskubaloia ikustia, jagabitz profesional mailan, ez? Eskubaloia pila tralatu da, gaur egungo eskubaloia brutala da. Hanek enkajauko eben, gaur egungo jokatzeko modu horretan? Enkajau nik uste dut baiet, baina ni bebai lanketa bat inbiko nagoen, ez? Adaptau inbiko nintzen bebai nik gaur egungo eskubaloira. Uste dut lehen askoz be taktikoa sala, nik taktikoa beti menperatu izan dute oso ondo, baina askoz be fizikoa da, ez? Bueno, ni gabezia batzuk eukiko nitxun gaurko eskubaloian, lehengoan urteten basan, baina adaptau inbiko nintzen. Behin adaptauta, nik uste dut gustora jolaztuko nagoela. Komentau dugu, ez? Herrero Azpiazu familixan eskubaloia, bueno, zagoneke txikitatik, probau eta jando zuela. De hecho, Arrasate eskubaloi zaila inaundi batian, bueno, zuei eskerrak ez, beste askoren eskerra baita, baina zuei esker. Ez dakit, hemen beti ongo da lana, hemen beti ongo da zeregina, beraz, aisialdirako tarte gutxi. Bueno, bai, gutxi, oso gutxi dago, egisa gure aisialdia bai dala eskubaloa. Ez guk erabaki gauen mundu honetan sartzia, eta beste batzuk beste aisialdi mota bat daukie, guk guria hau dala esango nagoen. Beste gauzetarako oso denbora gutxi dauko, baina, bueno, guk disfrutau itzen dugu. Beti bizi izan dugun gauza bat izan da, guztau jaku, sortez guztau jaku, eta disfrutau itzen dugu bai umiak erakusten, hemen jentia ikusten, baina, bueno, beste gauza batzutarako tartia be guztauko jakun eukitxia, baina onartu itzen dugu bai guk erabakitako gauza dela, ez? Bueno, zuretako eguaztenak dira eskubaloi bako egunak, sakratuak orduan. Bai, saiatzen azolan izeten, egisa gero askotan eskubaloiko gauzak itzen dugula, bidixuak, etxian, ez dakiz zer, baina saiatzen naz, behintzat, asteazkenak izatia jende arruntantzat domeka izango bariz bezala, niretako asteazkenak, eta saiatzen naz beste gauza batzuk itzen, buru apur bat bai deskonektetan, eta beste gauza batzukin disfrutetan, ez. Demoraldisa, ala moduz hasi zen, baina nik uste dut ja hartu xauela neuruxa taldiak edo? Bai, kostau jaku demoraldisa hastia, baina egisa bai nik hasieratik neukon sentsazio onak, ez. Gabitze eskubaloi maila politxa gabitzen emuten, emaitzak ezien urteten, egisa bai taldia osotasunean eukitzeko ez totela aukerarik euki. Emuten dagoen lesionagoak eta badabitzela boltetan, hobetzen eta azkenengo emaitzak politxak izan die eta martxa horretan jarraitzen dugun. Hane, segi egurrian eta eskerrik asko. Bai, zu eskerrik asko.